Sokratesen epaiketa. Tipo hau Sokrates da. Kristo aurreko 5. mendean bizi izan zen Atena Sirian. Bere epaiketa izan da ziurrenik historiako epaiketarik ospetsuena. Epaiketa batean pentsatzen dugunean, honelako irudi bat datorkigo burura. Atenas klasikoan epaitzeko sistema ordea nahiko desberdina zen. Imaginatu behar dugu Sokrates, 70 urteko gizona, 500 bat epaileen aurrean. Guztiak, ausaz aukeratuak, atenastarrak eta gizonezkoak. Ez zen areto itxi batean egiten, eliean baizik, agora barruan. Horrek esan nahi du, bertatik pasatzen zen edozeinek gelditu eta epaiketa ikusia ahal zuela. Lehenik, akusazioaren txanda zen eta gero defentsarena. Legearen arabera, Sokratesek bere akusatzaileek adina denbora izan zuen bere burua defendatzeko. Gaur egun, ez ditugu akusatzaileen diskurtsoak, baina bai dakigu 3 izan zirela, eta zeintzuk ziren karguak. Hiriko jainkoengan ez sinestea eta gazteak usteltzea. Badakigu nola defendatu zen Sokrates, eta gainera diskurtso bitzia egin zuela. Atenasen ohikoa zen semeak, senideak eta lagunak eramatea epaiei pena emateko defentsan zehar. Ez zen arraroa akusatua negarrez eta epaiei erregutzen hastea. Baina Sokratesek ez zuen horrelakorik egin. Egia esan bere diskurtsoa nahiko desafiatzailea izan zen. Berak ez zuen barkatu beharko baliote bezala jokatu. Hauxe esan zuen gutxi gora bera. Epaileak, hau da gertatu dena. Gogoratzen duzuek Erefonte, nire ikaslea zen, eta honek Delfoseko orakulura joan zen galdetzera ea Sokrates baino jakintsuago ote dagoen. Eta orakuluak ezetz erantzun zuen. Bai, ulertzen zaituztet. Nik ere harritu nintzen horrekin, baina utzi dazue hitz egiten. Orduan, hiriko jakintsuak bilatzea erabaki nuen. Orakuloa oker zegoela frogatzeko. Baina haiekin hitz egiten hasi nintzenean, konturatu nintzen, benetan jakintsuak ez zirela, eta denen aurrean hori agerian utzi nuen. Horrela, poliki-poliki, jende asko haserretu zen nirekin. Gainera, elkarrizketa horiek denbora libre asko duten gaztea beratzek ikusten zituzten, eta dibertitzen ziren. Ez ziren konformatzen niri entzutearekin, eta hiriko beste pertsonaia batzuekin ere gauza bera egiten saiatzen ziren. Jendea, gazte haiengatik barregarri sentitzean, nirekin ere haserretzen ziren, baina hori ez da nire errua. Guzti hau esan ondoren, Sokratesek bere akusatzaileetako bati, Meletori, itaunketa egin zion. 2 fantzeko bat. Bere galdeketaren bidez, Meletok kontraesanetan erortzea lortu zuen. Adibidez, aldi berean jainkoengan ez sinestea eta jainko berrietan sinestea leporatzen zion. Bere defentsa diskurtsoa bukatzeko, Sokratesek epaileengan jo zuen esanez. Libre usten banauzue filosofatzeari usteko baldintzapean, ez dizuet kasurik egingo. Heriotzara kondenatzen banauzue, neuri ez didazue kalterik egingo, zeuen buruari baino. Egia esan, horrelakoak botatzea ez zen batere egokia absoluzioa lortzeko. Horrela amaitu zen, Sokratesek bere epaiketan egin zuen defentsa diskurtsoa. Jarraian, epaileek bozketa egin behar izan zuten. Prozesua horrelakoa izan zen. Lehenengo, bozkatu behar zuten ea Sokrates errudun edo errugabea zen. Errugabetzat hartzen bazuten, bere etxera joango zen. Baina erruduntzat hartzekotan, 2. bozketa batean kondena bat proposatu beharko zen. Sistema atenastarrak zioen akusatzaileek zigor bat proposatu behar zutela. Eta kondenatuak, hau da, Sokratesek, bere buruarentzat beste zigor bat proposatu behar zuen. Epaileek 2 zigor horien artean bozkatzen zuten, eta ezin zuten beste bat proposatu. Hortaz,
Zer gertatu zen lehen bozketan? 221 epaileek haren absoluziorako botoa eman zuten. Eta 280 erruduntzat jo zuten. Ondoren, zigorra proposatzeko txanda izan zen. Akusatzaileek heriotza zigorra proposatu zuten. Baina, zer proposatu zuen Sokratesek? Hortze dator sorpresa. Zentsuzko zigor bat proposatu beharrean, hauxe esan zuen. Hiritarrei egiten diedan onuraren truke, hiriak nire betiko elikaduraz arduratu beharko luke. Ohore hori olinpiar txapeldunei eta pertsonaia oso bereziei ematen zitzaien. Azkenean, zilarrezko mina bakarra ordaintzea proposatu zuen. Baina epaiketa ikusten ari ziren lagunek 30 eskaintzea erabaki zuten. Hau entzunda, epaileek bigarren bozketa egin zuten, eta Sokrates heriotzera kondenatu zuten. Botoen kopuru zehatza ezagutzen ez den arren, aurreko bozketan baino tarte handiagoz galdu zuela badakigu. Beraz, bere zigor proposamenarekin, aurretik errugabetzat jotzeko preseuden epaile batzuk haserretu zituen, eta orain ordea, heriotzera kondenatu zuten. Sententzia ez zen berehala gauzatu. Heriotzera kondenatua izan ondoren, bere exekuzioa atzeratu egin zen Apoloren ohorezko jaialdi bat zela eta. Jaialdi horretan, atenastarrek itsasontzi bat bidaltzen zuten Delosera. Ontzia Atenasera itzuli arte, ez zen exekuziorik egiten. Ondorioz, Sokrates hilabete inguru egon zen espetxean. Azkenik, bere heriotza zigorra bete zen. Astaperrezia izeneko landare pozoitzuaren zukua edan zuen. Eta horrela amaitu zen Sokratesen bizitza. Ihes egiteko aukera izan bazuen ere, ez zuen egin. Bere ziegan hil zen pozoia edan ondoren.